Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua, musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Herriarteko loturan eragin dezala, gure barneko grinak konpondu ditzala, azaleko liskarretan laguntza askoa. Kaixo, ongi etorri Harrobia Lanbide ikastolara. Gaur, software bilduma 5.0 jardunaldietan parte hartu duten ikasleen artean, 10 pulgadetako Android tableta zozkatuko dugu. Eskerrik asko jardunaldietan parte hartu duzuen ikasle eta irakasle guztioi. Aurten, 24 ikastetxek eta 985 ikaslek parte hartu dute. Eskerrik asko ere, software bilduma 5.0 proiektuan parte hartu duten microinformatika sistemak eta sareak heziketa zikloko bigarren mailako ikasleei, proiektuan egin duten lanagatik. Zozketa honela egingo dugu. Ikastetxe bakoitzak zenbaki bat du, eta ikastetxe bakoitzeko ikasle bakoitzak ere beste zenbaki bat du. Zozketa egiteko C programazio lengoaian idatzitako programa erabiliko dugu zorizko zenbakiak lortzearren. Lehenengo ikastetxeari dagokiona eta gero ikasleari dagokiona. Zorte ona guztioi! Atera dezagun beraz ikastetxeari dagokion zenbakia. Horretarako bat sakatuko dugu. Zenbat ikastetxe dauden galdetzen du programak. Aurten 24 ikastetxek parte hartu dutenez, 24 idatziko dugu. Programak zorizko zenbaki bat aterako du batetik 24ra. Eta ikastetxe irabazlea 9 zenbakiduna da. Geroago ikusiko dugu ikastetxea zein den, pixka batez misterioa mantentze aldera. Ikasleari dagokion zenbakia lortzeko bi sakatuko dugu. Programak zenbat ikasle dauden galdetzen du. Aurreko ikastetxeari dagokion ikasle kopurua 38 dela jakinik, 38 idatziko dugu. Programak zorizko zenbaki bat aterako du batetik 38ra. Eta ikasle irabazlea 25 zenbakiduna da. Beraz, laburbilduz, ikastetxe irabazlea 9 zenbakiduna da eta ikasle irabazlea 25 zenbakiduna da. Ikus ditzagun ikastetxe eta ikaslearen izenak. 9 zenbakidun ikastetxea Eguzkibegi ikastola da eta 25 zenbakidun ikaslea Galder Gomez da. Zorionak, Galder, zurekin lehenbailehen harremanetan jarriko gara, zure tableta jasotzera etor zaitezen. Eskerrik asko denoi eta hurrengora arte. Ondo ibili. Doinuak zein.